Toño Sae de la Cuesta EH Bildu taldeko legebiltzarkideak aurkeztua Espainiar estatuko etxebizitza lege hurbila egokiro aplikatzeko neurriei buruz. Eztabaida eta behin betiko ebazpena. Talde proposatzailearen txanda Fernandez de Betoño Sae de la Cuesta jaunak dauka hitza ekimena aurkeztu eta defendatzeko. Egun on guztioi. Oraindik pare bat tramite falta dira Madrilgo etxebizitza legea definitiboki aprobatua izateko, baina pasaden ostegunetik testua ja aprobatua izan zen kongresoan. Eta lege horretan gehiago sakontzen da eskutu soziala dei daitekeen horretan, kaleratzen aurrean, eta alokairuen prezioei muga bat jarri ahal izateko marko juridiko bat esartzen da, zeina gero autonomia erkidegoek gehiago garatu ahal izango duten haien berezitasunen arabera. Eta gehiago garatu ahal izango da baitare haien borondatearen arabera. Eta hain zuzen ere borondate hori ezagutzeko interpelatu genuen pasaden astean Urkullu lehendakaria, jakiteko zein den Jaurlaritzaren borondatea, eta erantzuna oso etxigarria izan zen EAJ-aren botoa bezala Madrilen lege honen aurrean. EAJ Jaurlaritzan nagusi den alderdiaren botoa Madrilen etxigarria izan da, ze azken finean ezetz esan diote eskutu soziala gehiago sakontzeari eta ezetz esan diote alokairuen prezio mugari nolabaiteko aterki juridiko bat jartzeari. Eta beraz, uste dugu errepikatzen dela 2015ean gertatu zena EAEko etxebizitza legearekin. Orduan ere, EAJ sutsuki jarri zen etxebizitza lege horren aurka, lerroburuak beldurrez eta mamuez bete zituen, etxebizitza eskubide subjetiboaren kontra jarri zen bereziki. Eta gero gertatzen ari da, lege horren garapena atzeratzen ari dela, etengabe. Esate baterako etxebizitza eskubide subjetiboa hain zuzen ere gehiago garatu behar zuen dekretua, 8 urte ondoren oraindik aprobatu gabe dago. Eta beraz, gaur egun etxebizitza eskubide subjetiboa aitortzeko pertsona bati EAEN kalkulatzen zaizkion ingreso maksimoak dira 2015ean kalkulatu zirenak. Zergatik ez delako dekretu hori egin eta ez direlako eguneratu. Eta gehienez 9.000 € kobratu dezake pertsona batek etxebizitza eskubide subjetiboa aitortzeko, alegia pobrezia absolutuan bizi behar da. Esaten dugu hau, zeren paralelismo bat ikusten dugu 2015ko etxebizitza lege hura eta oraingo Madrilgo etxebizitza legearen artean. Batzuk, beste batzuk, EH Bilduk stop esan dio egungo egoerari, uste dugu ez dala aukera bat ezer ez egitea. Eta uste dugu, EAJ-aren inmobilismo inmobiliarioa salagarria dela, ezta? Gure ustez, orain arte bezala jarraitzea ez da alternatiba. Guk nahiago genuen hemendik arautzea alokairuen muga. Eta horretarako, hain zuzen ere, karri genuen lege proposamen bat 2021ko otsailean defendatu genuena. Eta Jaurlaritzak bere irizpide negatiboan zer esan zuen? Esan zuen, itxaron behar zitzaiola Madrilgo legeari seguridade juridikoa osoa izateko. Eta ailegatu denean lege hori, orain beste gauza bat esaten du. Uste dugu, aitzakiak bukatu dela, aterki juridiko hori badugula. Eta beraz, nahi baldin badugu, gure berezitasunetatik abiatuta, alokairuak mugatu ditzakegula. Hori ere, agindu zeniguten 2022ko aurrekontu akordioan. Hori sinatuta daukagu, EH Bildu eta Jaurlaritzaren artean sinatuta daukagu, estatuko legeriak baimentzerakoan hemen jarriko zela alokairuak mugatzeko sistema bat martxan. Eta orain, ailegatu da, legeri hori, ailegatu da aterki juridik hori, eta orain, aitzakiaz betetzen daia diskursoak, eta diskursoa gainera nahiko alarmista batekin gure ustez. Ez zaigu bat ere argi geratzen Jaurlaritza honek alokairuak mugatu nahi ote dituen. Zeren
Duela bi aste, EAJak esan zuen, etzala behar etxebizitza lege bat alokairua mugatzeko, nahikoa zela dekreto batekin. Egun batzuetara, ja dekretua etzen beharrezkoa esan duzue Ley de Arrendamientos Urbanos lege aldatu behar dela. Joño, Madrilgo etxebizitza legeak hori da egiten duena. Alokairua mugatzeko Ley de Arrendamientos Urbanos aldatzen du. Bueno, baina zuek esaten duzue, ez dala behar etxebizitza lege oso bat horretarako. Ja, Ley de Arrendamientos Urbanos bakarrik ikutuko balitz ere, eskatuko zenuten segurazki etxebizitza lege oso bat. Ze gero, esaten duzue, kritikatzen duzue hori, baina gero eduki gehiago jarri nahi diozue legeari, adibidez, okupazioaren aurrean. Ayusoren diskusoarekin berdintasun nahiko arraro batzuk erakutsiz. Edo pisu turistikoekin gertatzen ari dena. Gure ustez, hartu duzue hanka, barruraino pisu turistikoekin. Esan duzue, ez dala gure eskumenetan sartzen dela lege hori, eta gero nahi duzue, arautu dezala gure eskumena den gauza bat. 45 emendakin jarri zituen EAJak Madrilen kongresuan Madrilgo etxebizitza legeari, eta zenbat emendakin zeuden pisu turistikoen inguruan, hain garrantzitsua baldin bazen gaia. Zero emendakin pisu turistikoen inguruan. Pisu turistikoen araubidea gurea da, EAEren eskumen bat da. Turismo lege bat daukagu 2016-tik, dekretu bat daukagu horren garapena egiten duena, eta gero ejekuzioa udal mailakoa da, hirigintzaren eta udal ordenantzen bidez. Eta gainera, lurralde plan sektorial bat daramatzazu egiten urteak baliabide turistikoen inguruan. Pisu turistikoak ere lurralde ikuspegitik arautu ditzakeena. Baina hori ere ez da egongo legealdi honetan. Alegia, kritikatzen duzu gauza bat eta kontrakoa. Eta gainera kasu honetan, bereziki mingarria da ze gure eskumena da. Beraz uste dugu, aitzakiak baino ez direla. Eta batez ere, esaten duzue, eskumenen inbazioa gehiegi zehaztu gabe, non dagoen eskumenen inbazioa? Ez duzu esan ze artikulu sartzen den hemengo ze eskumenarekin. Ez duzu etxebizitza gure eskumena dela, ja bai, lurralde antolamendua bezala, edo hirigintza, baino jakina da, Espainiak gustatu ala ez, berarentzat gordetzen dituela zenbait eskumen. Akaso ez dira vertikalak izango, baino dira horizontalak eta dira sektorialak, eta berarentzat gordetzen du jabego pribatuarekin lotutako gaiak, eta berarentzat gordetzen du ekonomia koordinatzeko eskumena. Eta horregatik sartzen da, eta horregatik esaten du alokairuak mugatzea bere eskumena dela. Gustatu ala ez, eta Juanjo Álvarez bezalako kateradun batek ere, hori zebera esan du. Esan duzue baita ere, Madrilgo legeak ezin dituela arautu etxebizitza publikoen, babes publikoko etxebizitzen erreserba minimoak. Hori egin duela. Bueno, jakin ezazue, hori ez dala Madrilgo etxebizitza legearen berritasuna. Hori dagoela gutxienez 2007-tik eta hori Madrilgo lurzoru legeak egin zuela. Beraz, konstituzionalera eraman behar badezue, pues, pizkat, berandu zabiltzate gutxienez gai horrekin. Gure ustez, benetan, aitzakiak baino ez haudete jartzen, eta badirudi benetan egin nahi dezuena da alokairuari mugak ez jartzea. Hemen Urkullu lehendakariak berak erridikulizatu zuen, 2024an alokairuak bakarrik, edo igoko dira 103 Madrilgo etxebizitza legearekin, eta Jaurlaritzak egunotan atera ditu bere azken datuak, eguneratu ditu emalaren datuak, eta esan du, 2022an, bakarrik iaz, alokairuak igo direla Bilbon 106, Donostian 106,6, eta Gasteizen 106,9. Ia 107. Hori da zuen proposamena jarraitzea orain arte bezala? Guke uste dugu proaktiboagoak izan beharko ginatekeela, eta uste dugu, arazo honi irtenbide bat eman behar zaiola lehen bai lehen. Horregatik gure mozioan, hiru puntu ekarri ditugu, lehenengoan eskatzen diogu legebiltzarrak
deklaratu dezala, esan dezala, egoki ikusten duela, aterki juridiko bat egotea, ondoren, hemendik EAE-tik gure berezitasunetara egokituta, alokairuak mugatu alizateko. Bigarren puntuan esaten dugu, Madrilgo legea aprobatu egiten denean, jar dadila, lehen bai lehen, alokairuak mugatzeko sistema bat, eta hain zuzen ere horretarako eskatzen dugu hirugarren puntua. Madrilgo etxebizitza legearen biharamunean martxan jarri alizateko uste dugu lan batzuk jada egin beharko liratekela aurretik. Uste dugu Jaurlaritzak lehen bai lehen egin beharko lukela beste autonomia erkidego batzuetan egin dutena, eta pasaden astean ere Urkullu lehendakariari esan nion, Katalunian eta Nafarroan jada martxan daukatela makinaria legearen biharamunean aplikatzen hasteko. Eta zehazki eskatzen ditugu lau gai prestatzea. Lehenengoa, erreferentziazko prezio indizeen sistema ja prest izatea aprobazioaren urrengo egunean aplikatzen hasteko. Eskatzen dugu baita ere area tensionatuen izendapena baita ere prestatzea, berdina egiteko, Katalunian daukaten bezala, urrengo egunean, aprobazioaren urrengo egunean aplikatu izateko. Uste dugu baita ere, babes ofizialeko, babes publikoko etxe bizitzen, erdia, alokairu sozialera bideratu behar bada, hor ere aldaketaren bat egin beharko dela, eta hori ere prestatzen joango ginatekela, joan beharko ginatekela. Eta azkenik uste dugu, erreforma fiskal bat beharrezkoa dela, pizgarrien eta zigorren bidez, sustatu behar duena alokairuak jar daitezen erreferentziazko prezio indizean. Zenbaki horretan jar daitezen. Hor, badakigu pausu batzuk eman zirela, baino ataskatuta dagoela, eta horrexegatik uste dugu, lehen bai lehen hori desataskatu, eta gutxienez prest eduki beharko genukela, legearen aprobazioaren biharamunean martxan jartzeko, esan bezala, gure autonomia erkidegoaren errealidadera egokituta. Ze bestela, badirudi zuen alternatiba dela orain arte bezala jarraitzea. Aguri hori etzaigu alternatiba posiblea iruditzen. Eskerrik asko. Eskerrik asko, Fernandez de Betoño jauna. Zuzenketak aurkeztu dituzten taldeen txandara.